Bueno, gaur hasiko gara mugagabearekin azalpenekin. Mugagabea kasu berezia da. Erdaldunei kasu markak mugatuak, singular edo plurala, ezagun gertatzen zaizkie, baina mugagabearekin arazo bat baino gehiago izaten dute. Izan ere, erdaraz ez dago forma honen kidorik. Hasiko gara ikusten noiz erabiltzen den eta zer den. Lehenengoa da izen propioak. Izen propioak edo izen bereziak. Badakigu ez da, izen arruntak hiru kasuetan defina daitezke. Izen bereziak, izen propioak, ordea, mugagabea deklinatzen dira beti. Beti. Orduan, izen bereziek beti hartzen dute mugagabe forma. Adibidez, hemen daukagu ez da, Mikeli gezurra esan diot. Edo korori ez zaio bakarrik ibiltzea gustatzen. Baitere, gauza berdina gertatzen da leku izen bereziek. Edo leku denborazko kasuetan. Gauza berdina gertatzen da. Orduan, izen bereziek, izen propioek, beti hartzen dute mugagabe forma. Bueno, partitiboa kasu berezia da. Hemen ditugu bi adibidez, da? Ogirik ekarri alduzu, edo ez dut lagunik ikusi. Baitare, ez daukat batere gogorik. Bueno, berezia da, ez da? Ogirik ekarri alduzu, horrek zer esan nahi du. Bueno, guk ekarri behar dugun ogia, guk ez dugu zagutzen. Guri berdin zaigu, ze ogia den. Guk ogia nahi dugu, baina guztiz konkretu bat ez. Edo ez daukat batere gogorik, ez da? Gogoak ez dira zagunak. Orduan, edo ez dut lagunik ikusi. Horrek esan nahi du. Bueno, ez ziren nire lagunak, edo nik ez ditut ikusi nire lagunak. Vale? Multxo ez ezagun bat zen. Baitare, hemen daukagu zenbatzaile zehaztuak. Vale? Zenbakiak. Adibidez, multxo ezagunak izanek, singularra, bat edo plurala, beste zenbait guztiak, ez da, hartuko du. Adibidez, 20 ardiak borda barruan zeuden. 20 ardiak multxo ezaguna, pluralean. Nik ezagutzen ditut ardiak, adibidez, ni hartzain nazalako. Edo eman zenizkidan lau diskoak ekarri dizkitu. Multxo ezaguna da, eta orduan pluralean. Adibidez, ez da berdina esatea, 7 kaleetan, orduan Bilboko alde zarrekoak dira, edo 7 kaleetan, zehaztu gabeak, edo zein kale. Edo adibidez, 3 etxeetan, plurala, ezagunak, lehen dikapatuak, edo 3 etxetan. Etxetan, ez bakarrik, ezagunak, zehaztu gabeak. Ez da berdina. Baitare, instrumentala eskatzen duten zenbait espresio. Adibidez, hainbait espresioetan mugagabea nagusien da. Buruz jakin, eskuz egin, oinez ibiltzen akasi dumeak, gauez hobeto sentitzen naiz, edo nigarriz hurbildu zitzaidana. Hau oso importantea da, ikusiko dugu. Baitare, zenbatzaile zehaztu gabeak. Hainbat, honen beste, asko, gutxi, zenbait, makina bat. Adibidez, afrikar asko ez dut etekorik. Zenbat dira? Pues ez dakigu, baina asko dira. Hainbat lan alferrik galduak. Ez dakigu, multsoa. Orduan ez da ezaguna. Edo 11 gezur esan zigun. 11 ez da 10, 11, 12, da asko. Vale? Edo jende gutxik daki hori. Zenbat jende? Pues ez dakigu, baina jende gutxik daki. Baina multsoa ez dakigu. Orduan ezaguna da. Baitare, zein, zer, zenbat, galdiekin doazen izenak. Adibidez, orduan, galdera bat agertzen denean, vale? Normalean, zein laguni kontatu diozu, zenbat aldiz esan diozu, vale? Oso importantea ez da. Edo zenbat herritako jendea joan da erromeriara, zein zuzendariarekin biz izan zara hobeto, oso importantea. Ero kantitate komparatiboak, oso importantea da, baita. Vale? Adibidez, mendaukagu ez da, konparatzen den izena beti mugagabean etorriko da. Orduan badukagu ez da, zein da konparatzen den izena. Pues hemen urte, zein hemen lan, zein hemen zigarro, zein hemen jende, vale? Zein hemen, vale? Argia, orduan argirekin. Orduan, konparatzen den izena beti mugagabean etorriko da.
Gero, eta oso importantea da, vale? Hau normalean ondo egiten dugu, baina gero ez. Adibidez, ez da berdina esatea, uretan ipini dut beratzen, uretara noa, vale? Uretatik ateratzeko esan dute, adibidez, elurrekin ez da, elurretan dago, euritan edo lainotan ikusten da herria, baita ere belar ez da, belarretan etxanda dago, baita ere zutan ipin ezazu, berotzen joan dadin, zutara bota, ez du baliota, ketan sartu eta desagertu egin zen, eguzki ez da, eguzkitan, bai zein gustora egoten den eguzkitan. Edo eguzkitara atera, ea lehortzen diren, ilargi zuitan ibili, lo ez da, oraindik lotan dago, lotara noa, ezkerretara edo eskuinetara, meza, egunero joten da mezatara, leku, vale? Hori lekutan, vale? Tokitan dago, horrek esaten nahi du, oso urrun. Izerdi, vale? Izerditan nago, izerdi patzetan, izerditan blai. Desberdintasuna, adibidez, eguzkian hidrogeno eta helio asko dago, eguzkian bertan. Baina ez zaitez eguzkitan jarri, buruko mina hartuko duzu eta. Adibidez, odolean virus bat omen dauka. Baina, aski da, kolpe txiki bat, sudurretik odoletan hasteko. Guztiz desberdina da. Baita ere hemen daukagu alako izena, ez da? Erdaraz tal esateko, adierazteko, muga behar biltzen da. Alare beti ez du esan nahi hori eta alakotan mugatean agerliteke. Adibidez, alako tokitan eta alako gunetan bildu zirela esan zuten. Ez dakigu noiz. Baina alako gezurrak esatea zaila da. Bai, ja han, gezurrak guk ezagutzen ditugu gezurrak. Multxo bat da eta multxo hori ezaguna. Baita ere, eta oso importantea da, normalean hau da predikatua edo zenbait aditz, vale? Normalean aukeratu, bihurtu, bilakatu, egin, vale? Egon baita ere posiblea da, hartu, hautatu, izendatu, joan, kontatatu, sartu. Vale? Oso importantea da. Adibidez, ura ardo bihurtu zuen. Hori Kristok egin zuen, ez da? Edo printzea igel bihurtu zuen. Vale? Badakigu zer den. Baita ordezkari aukeratu dute, edo lehendakari izendatuko dute, edo entxule egon nintzen ikastaroan, eda laguntzaile zen, baina gero zuzendari jarri zuten, irakasle John da herri txike batera, edo baserri horretan hartu zuten morroi. Vale? Oso importantea da. Orduan, zer esan nahi du hori? Zertarako erabiltzen da? Pertsonen egoera, estatusa edo maila soziala adierazteko erabiltzen diren aditzak dira, gehienak. Bihurtu eta bilakatu aditzak izan ezik. Orduan, pertsonen egoera, estatusa edo maila soziala adierazteko erabiltzen dira. Kontuz, Kontuz. Hemen normalean, eta hori da, posiblea da adibidez erderazen eragina, ezta? Ez nahaztu, esapide hauek zat deklinabide kasuarekin. Antzekoak izan arren ez baitira guztiak berdinak. Adibidez, idazkari hartu naute. Idazkari lana egiteko. Orduan, idazkaritzan lana egiteko. Edo, idazkaritzat hartu naute. Idazkaria naizela pentsatu duten, baina ni ez naiz. Adibidez, zuzendari hartu naute, zuzendari lana egiteko, zuzendaritzan. Edo, zuzendaritzat hartu naute. Ni ez nintzen zuzendaria. Ni ez naiz zuzendaria. Baina, haiek, idazkaria naizela pentsatu dute. Oso importante da hori.